Senideek, dispertsioak eraginda, jasaten duten egoera berez latza bada. Gaizorik dauden pertsonena, are okerragoa da. Izatez, kartzela zigorra askatasun ukazio soila izan beharko luke. Baina hau ez da nahikoa Madril eta Parisen mendek unaiak asetzeko. Espetxe politika ankerrak ez du errukirik eta estatuek ez dute inolako arazorik presoa etzetik urrundu eta berosasun egoera dena delakoa izan da ere, zuloean usteltzen usteko. Hori gutxi ez balitz, dispertsioak jasaten duten presoak aldiro kartzela batetik bestera aldatzen dituzte. Gaizorek daudenei hau egiten dietenean berriz ere eskatu behar diote zentroari zendagire espezialistaren lin ordu hartzen. Tramiteak betetzean ikarte zerrenda batean sartzen dituzte. Lehendik zuten apurra, medikoarekin txanda, berriz ere hasieratik lortu behar dutelari. Gainera, zendagilearekin kontsulta lotuta ere, oso zaila da espetxe batek ezartzen dituen mugaketekin osatzeko gomendioak edo tratamenduak egoki jarraitzea. Egoera hau gaizo kroniko eta larriek pairatzen dute gordinek. Leku arrotz batean, zendagileek ezin duten presoen gaizotasunen jarraipen egokirik egin. Etxean bertan tratatu edo zendatzeko saiak diren gaizotasunak dituzten presoek ezin diete aurre egin osasun arazoei ziega batean sartu. Estatuei berdin zaie minbizia edo iesa izatea, edo gaitz mentalak berdin zaie tratamendu ezak osasun egoerak larritzea, edo kartzelako ziega batean hiltzea. Zigorra areagotu dezake edo zer ongi dator. Horrela funtzionatzen dute, herria maite duenari deserria ezartzen diote, eta mina duenari zekentasun osoz bukatzen diote laguntza mediko gina. Ez da kontu legal edo politikoa soilik, euren moralaren berri ematen digu. Edo zelan, zanpatzeko prest daudela esaten digutela, ez dutela errukiri. Duintasunez bizitzenez eta heriotza duina ere kenduko diotela euren atzaparretan erortzen denari. Dispertsioak presoa egunero pizka bat hiltzen du. Familiak zigortu, lagunak urrundu, herria zuru. Horregatik, aldarrikatzen dugu preso politiko guztien askatasuna eta premia are handiagoz baitatza izotasun larriak iristenena. Maite ditugulako, minutu bat gehiago ere eskartzela, etxean eta bizirik nahi ditu. Barruko denak aski izan arte, tampoko inor ez da aski izango. Preso gaizoak etxera! Gazteak, helduak, beste herri batzuetatik etorritako pertsonak,
Euskal Herrian mundu guztiarentzako lekua zegoen. Euskal Herria eskuzabala eta bihotzonekoa zen, baina oso egoera berezian bizi ziren. Hasieran herria hasteko herria hiru zatitan banatuta zegoen eta zati bakoitzean jauntza inposatzaile bat zegoen. Alde batetik Euskal Autonomia Erkidegoa deitzen zioten zati bat zegoen eta hango jauntxoa putre poltronero bat zen. Bestetik, Nafarroa izeneko zatia, eta bertan, Herentzuge ultrakontserbadore batek agintzen zuen. Hirugarren zatiari Iparraldea deitzen zioten. Bertan, herri izaera sorginekin erretzeko jauntxo zentralistak lur zati hau beste inbatekin nahazi zuen, haien burujabetasuna zurrupatu. Euskaldunek baziten batzen eta indarra ematen zien altxor bitxia, euskara. Eta jauntxoek horren beldur altxor hori zapaldu egiten zuten behin eta berriz. Gainera, aberats poltroneroek urteak zera matzaten Euskal Herri langilea ez zuten, eta beraien lanari esker patrikak betetzen. Patriarkatuak ere jendartearen askatasuna urratzen zuen. Egoera honen aurrean, asko ziren, jarrera desobedientea erakutsiz, jauntxoen aurka altxatu zirena. Izan ere, Euskal Herria oso herri borrokalaria zen. 11 borroka zituen piztua, eta herri osoak hartzen zuen parte nola edo ala. Jauntxoak oso zerre zeuden zapalkuntza guztien gainetik Euskal Herritarrak tinkok mantentzen zirela ikusita. Orduan, jauntxoek euren borreroak bidali eta herritarrak baitzeari ekin zion. Hasieran gutxi batzuk eraman zituzte, baina bahiketa horiek euskal borrokalari gehiago sortzen zituzte. Amorruaren amorruak jauntxoek bero eta euskaldun gehiago baitzen zituzte, baina ez zuten borrokarako grinarekin bukatzerik izan. Gainera, bahituak 100 kilometrotara zeuden ziegaitunetara eramaten zituzte. Euren herritik, familia eta kideen gandik urrut, isolamendura kondenatu. Hau guztia, herria isilduko zutelakoan egiten zuten, baina inoz ez zuten lortzen. Ez zenbidena, honi aurre egiteko euskaldunek erabat miresgarriak zituztela. Horiek, elkartasuna, konpromesua eta maitasuna ziren. Ziegaitunetan zeuden, 1000 kilometroetara, baina han egon arren, beraiek ere edabe magikoa zeukatzen. Eurena duintasuna deitzen zen. Horregatik, Euskal Herriko belaunaldi gazteenak ere borrokan jarraitzen dute. Edabe horietatik elikatuz eta beste gazte batzuei bertatik edatera gonbidatu. Barruan daudenak etxera ekartzeko eta txapalkuntza guztien gainetik gure herriaren askatasunaren alde. 11 konpromesu askatasuneran denak etxean egon arte. Total de bolsas y de bañeras.